Bai, azkenien, horre pixka indartu dugu bizikleta gainen sentidotena, ez? Saletu epa maitxe izan nabela eta benetan eskertzen dut hori. Batez be, nahi doan erabaki hori hartu seguru onda, ez? Ez erabaki hartu eta gero damutuko nintzenik, orduen epe bat hartu dut, da tartien baloretu ditu gauza danak. Neu behar arazo batzuekin nibilinaz, orduan aproba batzuk egiten eta gonaz, da ikusi duten lehengon mailan da guztoren nintzela ibiliko, erabaki dut hortan behar guztia. Positibo ez, momentu txarrape ondi etartien, desente lesinoi gaitxik eta asko izan dira, baina orokorrien oso positibo. Azkein guztoko neutiken gauza bat eginaz bizi izenaz eta urte asko izan dira horrena, eta horrez gain karrerarik onak lehiatu, saletuen afizio hori sentidu gertutik eta gauza on asko posadia. Bai, egia esan, nahiz eta erabaki hartu, behar izan hori sentitzen da, saletu izateko, eta behin esan da, lasaitu hori bai, egia da, adibidez, Girua jokuen, Euskalduneko, Mikel Atzo, aurrien ikusita, batzutan, pixkat gorputzaldi hori, kontraesankor hori ez, baina, txirrendularitza gozatzen segitzen dut, bestera batera, karrera ikusiz, eta neu bueltatxo batzuk eginaz, da, horrekin behar disfrutatzen dut. Hombre, erronkarik handiena alaba hasti ez, alaba txotxikia duketor eta berakin egon, eta gero, profesionalki ondino, ez da erabaki bat hartu, egia da, maisu izan da nago, irakasle izan da nago, txirrendulari izan da horretik, eta listetan hor nago, segurutik bide horretatik jarraituko, baina izan lehike bai, txirrendularitzakin erlazionetako sosertan be jarraitzia, pixkat erabakitzeko duketan dira.